egia zen guretako bizimodua. Da, ba, potzu txiki baten egitzen ginean, digari zen ikasi arte, klaro, alo perro. Eta, karo, askotan labanak egoten ziren. Eta, bon, jausten zana, ba, ama, murgil, zein jendako, eta, ba, txu jausten baina bateren dako, abesten genduan eta aurrera. Ba, hor jarri ziren, horre pinu altu batzuk, gu estali aldan bezala, eta han sortu zen el Circo Estrella. Yo no tenía otra manera de vivir en mi casa, del río se comía, de la luz y del río. Kukainena herri guztia, porque kukainena esate zen espetakulua. Da gaina gaitza zaila ipintze ben, luzia. Da gero beti enpotentzen zer, baina igai eleku ezan hori, ni hor jentia hori igai zen, hemen zautu izan dut. Da, zubitzik bezkan, barrutan,